Txorinetarrok, Patrizia Bitele, ongi etorri, eta arratzalde honen esan behar, no? Ja ez dakit goiza arratzaldean, ez dakit nun bizi naizen, bakizuen, Bueno, gaur asteazkena da, hori argi dauka. Edo eguaztena baita ere. Eguaztena bai. Zeratik izango zen eguaztenena? Astearen azken eguna izango zen? Uste dut, azpizuna kozino bizulako. Bai, noski. Aste hau, bueno, bikain bliniak izan genitu, marrubi, tarta, ostorea izan dugu, zainzuriak. Eta gaur, ostaleritzan erakusten dizuten klasiko handi bat, haragia Stroganov erana, patata purearekin. Hau zen, guk ikasten genuenean, nahi eta nahi ez, ematen zen errezeta bat, naiz eta gero, ez dakit bizitzan behin bi aldiz bakarri prestatu izan dudan. Beraz, hau, 3. aldixe izango da. Nik uste dut 3. Gehiagotan ez dakit indudan. Holan, kanpotik, gehiago prestatzeko, almena ukiko zuze, bitxu. Osa, osagaiak, die, etxien aurkitzu zeikenak, eta gainera goxo-goxuak. Ez gaina, gurina, patata, azpizuna... Zein ez, barrengo rixak. Egi esan, errezeta mundiala da, krematxu, ni aukeran lehen lantaldeakin hitz egiten genuena, ez? Hartu, azpizuna, moztu zerratan da plantxan, txak, buelta eta buelta. Eta patata purearekin, patata frijitu batzuekin, bikain. Baina saioa motz geratuko zanez, ontsa zigorre kontako esku, ze aukera hartu dauen. Lehengo patatak egozten jarriko ditugu gatzakin, bitartean, tipula moztuko dugu, baratxuria moztuko ditugu, azpizuna xerrata moztu, gorrituko dugu, zartagin berdinean, gurina bota, tipula pixkat gorritu, baratxuria botako diogu, eta gero barren gorria botako dizkigu, irina bota, saldarekin busti, esnegaina bota, eta irakiten hasten danean, ziapea eta Worcestershire saltza botako dizkigu. Azpizuna bertan bukatu 2 minutuz, patatak derrituko ditugu gurinarekin eta esnegainarekin, eta dena batera zerbitzatuko du, eta listo. Ondo. Eta Worcestershire saltza espaditzue pronunziatzen, Perrins saltza, eta listo. Errexaua. Oin bedirua irabazten zu. Publizia, dana dakizki, Bueno, azpizuna esan behar nuen, arategi... Juan Mari arategikoa da. Bai, eta gure ziapea gaur erabilo, Diongo ziapea, edo zein ziapea erabile, Diongoan ikusten dut hobeto geratzen dela, baina bueno. Gero dena batera jungo dan ezeitea, azkarri izango dan ez ekipula, ez dugu hemen gure euskal errezetetan bakizu ekipula ondo erregozita joan behar dela, hemen errezeta hontan gutxi erregoziko du, orduan ningo duena da, lehenengo prestaketak, patatak jarriko ditute gozten, ze honek izango du denbora gehien hone behar du, Osondo. Eta holakoa ez badukazue, eskatadun patata pure batekin, berdin da. Bai, eta, bueno, Stroganov azpizuna. Izena Errusiatik dator, ez? Bai, zera. Bai. Stroganov? Ez zakitzon? Nik hori keniatik datorra esan, Stroganov, bueno. Bueno, nik enak isen, behitu. Ez? Enak isen, pentsatzen hau igual, Europa erdialdetik zatorrela edo, ze nik hau, platera hau, kosinatu, ez dut inoiz kosinatu, baina Pragan probau nauen. Eta pentsatzen nahen, igual Europa erdialdeko gauzi izango zala, baina antza Errusiatik datorren errezetia. Beraz, astelenien intzinun bliniak. Gaur eguaztenian Stroganova. Bai, bihar bozkaku bat batera karriko zuagoz, Enaiz, patxarrak ez aizki gustatzen bat, Patri. Ez, baina hau kasualidadea izan da, egia da, blinia baneukan gogu aiteko, eta legunean ez, behiratzen, gure apunteetan da hori, teknologiako hosteleitzako apunteetan ez, batzutan sartzen naiz, eta hor, dauzkatu horrein gordetzen ditut. Hori izan minotzun, Laro eta 12. urtean uste bukatu nuela hosteleitza, laro eta 12, laro eta 13, eta horrein badauzkat gordeta, eta hainbat errezeta hortukoak, eta hor sartu nintzen da, plater tipioa eta haragiena. Haragia Stroganov eta zen. Ez dut egingo orduan eman gendun moduan, antzeko egingo dut, baina, betu, ideia etorri zite, eta egizan, enitzen gogoratzen blinien idatzi nuela lehena. Berez kasualidadea izan da. Bierrezeta Errusiar aste berdinean. Hori, kasualidadea, baina utza, Bueno, Stroganov hitzak emoten dago, ez? Doministiku itxen dozunean hori hitz Stroganov. Bai, gure txia beti itxen da horretan. Baina, bueno, itxedotza referentzia Rusiako familia aristokrata bati. Orduan, antza hango sukaldarixak itxen zauen
Azpizuna Strogonov erara, familiako abizenan erara, eta gero, Errusiar imperioa jauzi zanean, zabaldu zen herri osoai eta herrialde desberdinei. Bat ez Txina nahin zan ospetsua. Ez dakit nola pronunziako zabien, Strogonov, baina, bueno, han, janomen zen. Eta hor, ez dakidana eta ez dut ondo ikertu, baina seguruenik, claro, lehen, hau esan dago, Patrik esan duena ez, hor Errusiako familia hon bateko aristokrazioko errezeta bada, eta Errusian garai horietan modan ia zegoen denak sukaldari frantzesa zeuzkaten. Bai. Orduan, eta esnegaina tartean egonda. Esnegaina, gurina... Gurina eta tartean egonda, nik usteo sukaldari, eta seguruenik horri ikertu eskero, eta, bueno, hoi zuen momentu batean, mugikorra eskura daukazuela. Idatzi, eta txorienea bildu eite puntu. Txoriene bukatzen danean. Ontxe, moiak, hauki poltzikuen, ikusi telebista, hau paetbe. Bueno, da hori, gero, Errusiarrek eta Txinatarrek eraman zauen Ameriketako estatu batutara. Eta han izan hau errezeta, eta hori hain zan, nazioartian da, oso ospetsua da, han laguntzen zabien, patatekin, arrautzekin, da... Arrozakin bai, asko. Bai. Da, holan ez izan. Zu gaur patatiakin. Bai, patata puria. Lagungarri bezala. Bai, nik uste tolako gauza gainera, patata puria egizan, aragikin da, normalean bikain gatzen den zerbait da. Eta esan dizu dana, ez duzu, gaur egun, eskatadun lehorra erabiltzen baduzu ere, asko zerrexagoa da, ez gaina. Hori bai, horre, instrukzioetan jartzen du urarekin danez. Bota jozu esnegain pixkat. Esnea, ura beharrean, ero ur pixka bat, eta ero gurina bota beldur gabe. Patata purea asko aldatzen da horrek sobrekoak. Sobrekoa inauenik hemen txorienen da, instrukzioetan, zigorrak ez da dauz, irakurren ginen ez, da agertzen zen, 250 ura, 250 esne gaingabetua. Da orduan geratzen zen, goxua geratzen zen, baina, bueno, koipetxu hauan nahi badozu, azkenean gurinakin eta esne gainakin batarako jatzu askoz be, bueno, lodixoa, goxua hua. Bai, eta nik gaur inguman patata purea nahi izan ezkero, bueno, osasuntxu aldera itea, oliba olio batekin, gurinak endu oliba olio bat, esotikoa nahi duzuela, oliba olioa eta kurri pixka bota jozue. Oso goxua geratzen da. Hor, aukerak pila badaude, eta, bueno, ematen diozuen edozein ikutu txiki, bueno, aldatu ingo du platera, zezkenean, asmoa da, ohe bat egitea horrelako sumendio modukoa, patata purearekin, eta barruan, gure Strogonov azpizuna ero entrekotarekin, Hori izan minotzun da, gero, beste motatako aragi batekin, enleike? Ni beti txala, ero beia. Bai. Bai, ez dute txerrikiakin ez dute ikusi, oiaskoakin ez dute ikusi, baina seguru, aukera bada. Bai, aukerak badauz, azkenean, hain ospetsua egin da errez daunik, oiaskoakin ikusi dut askotan, oiasko Strogonoferara, eta ontsi behi, txampiñoiak Strogonoferara. Bolan, bakitzu. Vegetarianoek aukera bat izati bai, errezat tradizionalak eta probatzen. Bai, baina hori tofuarekin ero. Guk ingo duen berdina tofuarekin iten baduzue, txarra ez da dugu. Bolondrez bat badau hemen dastatzeko. Bolondrez bat badaukagu hemen dastatzeko. Eta prestatzeko, ere. Tofua Strogonoferara. Eman gotzu bere elbidea da, bidale jozu taper bat. Zuk ezenuen ezautu, horre xerita dauen tipo hori, txorien hasi zanean zuk ezenuen ezautu. Baina ordutik, tipo horrek, erosi ditu gauza arraro askoak, bere erligioan ezirenak sartzen lehen. Lengoen ezauztan, azal hori erosi zabela. Bai, eta egin ditu horrelako gauzak, gero etxean egia da, saltzea kosta iten zaiola, etxekoak, edo zein egunetan etxetik botako dutela esaten dute. Mundua pikutara doia. Ez dakit, baina, animatzen da. Onartu beharra dago, eta berak esaten du, duela, armar bat urte, inoiz ez hitzaiola otuko, etxean soja testurizatu izatea. Izan du pertsona horrek. Orduan, pertsonak aldatzen dira. Badaukagu moldatzeko joera, eta zeatik ez, Strogonov, nola da, tofua. Bai, eta pertsonak aldatzen die, da zuk ezagutzen duzu Anastasia, eta bere kondaira? Kondaira, hor bat zegoen, ez dakit azkenean mitoa, Walt Disneyk ere zuen marrazki bizidun batzuk ero pelikuan zuten. Marrazki bizidunak, Century Fox ekoizetxienak, eta bai, Anastasian historia kontatzen da bez, da Strogonov basan familia bat, Rusiarra aristokraziakin, lotura zeukala, eta basauen Anastasiana da. Orduan, Anastasia zan Errusiako dukesan, eta Nikolas Bigarrena azken zarran arteko alabia. Orduan esaten da, hori ez, Errusiar irautza heldu zanean,
danak hil ziela, baina Anastasiak ihes egin zauela. Orduan, hori kondaira moruan geratu zen, eta gero, hamarkada horretan ez, bere 20. mendian, agertu zen jende asko, esanez, bere ziela anestesia? Anastasia, nidokat buruan kristona. Bai, eurak ziela Anastasia. Da orduan, diru bila, ospe bila, baina etzan... Bai, holako notizia gainenik entzun daukat, eta hori, estatu batuetan ez, agertu zala pertsonat, ja, heldua, eia urtatzuk, eta bera omen zala, eta ez da izan, baina, ez da git azkenean albiste hori nola geratu zen, ero, ez, oza... Ez, ni kontako zut, ez ni nintzen. Bai, zera. Bai, ez, benetan. Eta ze gazte, ez? Laro eta mapik urte eukiteko, benetan, osondo zaude, eh? Bai, errusiar kabiarra ematen dut. Elikadura, osasuntxuak, ze onura egiten dituen, eh? Blinia, estrogonafa. Bai. Bai, kondaira moruan geratu da, eta nik pentsatzen dut, beti geratuko dela hor misterioa, ez? Horein zaben, bai, zuk esatu duzun moruan, marrazki bizidun batzukin ziren, musikala, da, hor kontatzen da, Anastasian historioa, ies itxen dauen unetik, da, oso forma erromantikoan kontauta, da politxa da, nik musikala ikusi nahen Madrien, eta politxa da ikusteko. Bueno, horregon zan, frantziarri irautzen be bai, hor, erregaren semea, Gepeto txikia ero, honek, uste dut, iraultza izan zenen, Euskala 6 urte o 8 urte, espetzeratu inzuten, eta espetzean zeukaten, baina esaten dana, ez zioten irekitzen atea zertako, argitasunik gabe, jaten ematen zioten egunean behin, eta bakarrik, entzute zuen ahotz bakarra zen, guardiako nagusiaren esaten, biziri zaude? Bai, erantzuten zuen, da jazta. Eta hor, alako batean, egun batean ez zuen erantzun, joan ziren, eta hilda omen zegoen, eta hor guardiako nagusiak ero hartu zuen, bere hile mototz bat hartu zuen, espada. Gero autopsia bat inzioten, aber nola hiltzen da, eta esaten da, bere bihotza ere, autopsia inzuen medikoak hartu inzuela. Eta inzituzten, ADN hori, eta bai, hil nintzen, etzan atera hortik, eta, zengo dugu. Zenba kondaira, txorienen, kosinatzen ikasi eta entreteniru. Bueno, errezetan nola doan. Gure patatak egosten, bakizu egina dauden jakiteko, zulatu, erortzen bada, egosita daudela. Espada erortzen, oraindik, nahi bera, gogorra da hola. Gero, bestaldetik aurreratu dut, tipula moztuta, baratxuria txiki moztuta, gure txampiñoiak ere moztuta, eta oin hasiko naiz, azpizunakin. Bihar, nahi duziotin, Errusiako Madeirako errezeta bat. Oso ondo. Eta han ere azpizuna erabiliko du. Orduan, biharko... Biharko gutxi hau iesu? Bai, biharko holan utziko dut. Oso ondo. Eta gaur hau ingo dana, guk berez laukietan mozten gendun, baina niko ingo dizut holan, xerratxoetan ingo du. Eta hau ingo duna, sartai hau bero jarriko dut, eta honean keia botatzen, gorritu ingo dugu azpizuna hemen pixkat. Ikusiotena, estrogonofa errezetetan eta ikusiotena, holan, xerra fin-finetan eta luzinetan mozten dela. Holan, patata fritituak izango bazien moruen? Holan ikusi nik errezetetan. Nik isaua moduan izango esan moduan behin dut. Gauzia da. Gauzia da. Zuk zein gozauen, deskubritzen bazinun, printze bat zarela. Diru eskatu? Tetako. Jo, mutil. Zea ditekinen bat atarateko. Zoriontzu naiz, ja? Ez dut behar. Bueno. Patrizia, esedez? Mesedez. Kontatuko izo ez da historioan. Baki zoriontzu zarela, baina esaten batu dintxe printzia zela ze... Pasako buruko mina? Ez zen ningo ezebez. Nik uste dut, beiteli, zuk, ikuste dituzu printziak eta zelako arpegi amargatu da, eta ze bizitara maten. Hori bakizu dala, lengusuak eta eskonduta dauzela. Orduan ja, jakingo nuke, genetikoki be oso garbien nauela. Hora aukiko zinun erantzunen. Orduan esango nire txoke txikia bakizena dan. Nire lengusuak eta lengusinak eta euren artean eskondu dielako. Ikustatzen nik borboi aurpegia bat, Batez ere alturan.
hor genetika fallo egin zuen, da, betxo, txak, ni izango naiz antza, lorazainaren umetako bat. Bueno. Zedanako zaundiak eidia, orduan... Jarrai dezagun. Bai, hoeta hemen burua joten nahi zaigota. Sartaia, bero, eta bai ingo duana, orain, oliba olio txorrota hon batekin, gorrituko du pixkat, eta gero gurina botako dut, ja, gorritzeko gure tipula. Bueno, orduan, tak. Nik hau Instagramerako behixo bat inbetza bai. Zadaeten followerrak. Ez zara... Ni followerra ez naz. Influencer. Betaki. Agian, nire... Nien ez jarraizaia, niri jarraitu egiten didatzen. Bai, Garrantzi gehiago horrek? Ez, garrantzia ez. Baina gauza bien moruan dira. Osa, jarraitzaia dira followerrak, eta bestia die... Liderrak. Printzeak. Hori da. Bueno, eta zuri esango bazizuten Patricia Viteli. Zu zara, ez dakin noren alaba eta printzesa, zara uzgerrizkango printzesa. Azken nik nire gurasuak asko maitxe ditxute. Osa, nik enauen imaginauko nire gurasuen alabaena zela. Ja. Orduan? Ja, ez da 10.000 milioigatik. Hombre, 10.000 milioigatik nire gurasuak agur. Ez, baina gero dirua eurei emateko, eurekin elkaro banatzeko. Hombre, beti. Baina, bueno, bedaia zaindaria, maiteiko ituzu berdin zure gure. Ez dakiz egin gona guen, flipa hau apurtxo bat, bai. Bai, ez? Baina, espizuna bakarrik marka hoin jozu, ez? Marka hoin dut, ez dotein barrutik, segero kontuetan euki, saltzien joengo dara. Saltziakin, esne gainakin dana, horre, egongo dala, beste pare bat minutu ero. Orda noin, gurina. Perfecto, da ontxe, familixan inguruan gabizela berba itxen eta ez dakit zure txienolan jerarkian bat edo izan dan maixan jarten zenean, ze Strogonofen familixan garaian, Romanov familien garaian, Anastasianak, otorduan, jarten zenean maixan inguruan, eta ez izitzen zanolako jerarkia bat. Maiburu ezala beti, aitxa. Zutondo onduan, beti, ama. Eta sukalde ondua, gizonai zerbitzatzeko, ez? Hori da. Gero, etorten bazan nola norbait garrantzitsua etxera. Apaisa, sendagilea, edo olako beste agintarin bat. Horrek hartzen zauen maiburuko lekua, eta familiak itxen zauen bat atzera. Era gero, amama bebai zutondu onduan egoten, zanolan bero egoteko, aurkitxo baten. Eta, hori, igual taloren bat edo itxeko, da... Gu gure etxian, oin, umekin da, demokrazia bat ezarri genuen. Bai? Bai, baina ikusi genuen, eta dana boskatu alzuten, eta dana, baina ikusi genuen, bereiek irazten zigutela boskaketetan, lau biren kontra zien, eta errekurritu genuen, eta orain daukagu, gara bi teknokratan agintzen dugunok, beraiek eta esaten dute, egin behar dute guk esaten dugunak. Baina, nun jartzen zara? Ni nun jartzen naizen, ni eskina batean, sukaldean ondoan. Sukalde daukat nire atzean, hemen eki daukat, horre, amaiur dagoten nire amaiur hemen bestaldean, maialen, lur, eta araiz. Ez daukotzu maibururik? Ez dago maibururik, ez dau horma, eta bestaldean ez dago... Alberto gonbidatu da, hor egongo da maiburu bezala. Bueno, egia da, tokatuko zaizu, baina txiloeko bidaietan da tokatzen zaiz, beti paretara begira. Oso, bizta ikusgarriak esaten ditut. Ez da txisterik ingo. Ez, baina, zu pentsatu behar dozu, beti ikusi behar dela, atzekoa, jangela, jende, ez. Eta zigorrez behiratzen du, kuadroetan artista bat, naiz? Jatetxetako kuadroetan. Bareten kontra... Bai, nahi dut esan, nire atzekaldean jatetxea egoten da, beti. Maixan jarritxa zauzenean, beti hor. Eta bikoteakin jatetxetara juten banaiz ben, niri horma ikustea gustatzen zait. Ez da ikustatzen, baina tokatzen zen bintzat. Kontrola berak eta... Kotillatzeko eta... Eta begia nola zabaltzen dituen arabera, orduan disimulatuta holan behiratzen du. Orduan, berez, zue jarten zarie, bata bestian parian etxien, baina ez daukotzu olako jerarkiarik. Egia da, tokiak, badauzkagula, beste etxe batzuetan, ez da ni nola izango da, baina bakoitzak nahi duen tokian eserikoa nahi duenean, baina gure etxean, errespetatzen duela. Lurtxo batez ere, daukalako altzatzeko katxarro bat, eta nahi ez horkun behar da, baina besteak badaukagu gure tokia, eta nik beti etxe guztietan tokatu zait, sukaldean ondoan, segero ni naiz altzatzen danata. Tipula,
minutu pare bat erregosten, baratxuria bertara. Ointziko du. Ja, hasi da usaintzen, usaindu dauen bezala. Eta hor azpizunak itzatzita utzi dituen arrasto guzti horiek eta kipulak altzatu ditu, zurgatu ditu, eta horiek berreskuratu ditugu. Oin utziko du beste minutu bat hemen baratxuria, eta gero jungo dela berra, txampiñoiak. Gaur, erabili ditu dela, atzo, bestiak zuriak erabili nituen, gaur hartu ditut portobelo, baina, bueno, txampiñoi normalak, erotu behar. Bai, Strogonoff familiako sukaldaria, frantxeza da, Andreu Dupont. Eta, baina, eske, errezeta hau, txef frantzes batekin bazauen, zuk txampiñoi txurixak erabili bizauen, Pariseko edilako. Nik uste Patri, begiak izten badizkizuten, eta ematen dizkizute, portobelo, ero txampiñoi zuriak, ezen nola nabarituko. Bale, hauek ere, barrura. Baina, baseukan bere zentzua, sukaldari, hori, jakindak, arai hortan, Errusiar aristokrazia sukaldari frantzesak biltzen zituela, baina gero, esnegaina, gurina, hauek purerako die, hemengo esnegainaren erdia, hemen botako dut gero. Ondira, ikusiko gero zelan geratzen den. Bitu, nire txian, ez daukagolan beza jerarkiarik mailan eta esertzeko. Normalian guk itxen dugu urte betetzen eta maiburua holan, jatetxe batera basoiaz, zein jarriko da maiburu ba? Urte betetzekoa da, holako gauzak itxe itxugu, baina bestela, ez dakit, berdin jaku, ez gara. Baina hori bai, oian, beti bakotza dauka, bere lekua. Nik eskerrian, bai. Zuk eskerrian? Alde bat, eta zuk oporretan soi esenian da, naiz, eta zure egon gelan, zure txien ez egon, bai, beti eskerrian. Bai, maialenek ebatzen ustezku hau, itxosta, eta holan, hau lokartuta daukat, hemen ordolik ez da heltzen, hau geratzen da, on barruan, holan lokartuta, eta bestea da, holan bufanda moduan, eta hor geratzen eiz hor. Ondo, oso romantikoa. Oso. Eta era bere hile guztiak hemen. Wow. Bai, hori amaitasuna, Patri. Hori ja ondo eramaten duzunean, esatuzu, pertsona honekin 1000 urte. Eta horrela, maila hortan gaude gu, Baina, haite ditolako judoko giltz batan, udanez. Eta txixaitxe gure mozu? Txixaitxe gure bat, izan behar da. Betu. Hor bertan. Ez. Betu, guraso izaten bazara egunen batean, gurasoak daukagu erdi ninja izatea tokatzen zaigu. Eta da, umea lokartzera juten zaenean, eta lokartu danean, altzatzea hoetik, umea esnatu gabe hori arte bada. Ixirik. Orduan, nik itxot goian daukagu litera. Litera batzen dut, altzatzen ez unan, eta hemen eskerreko eskomako hanka nun jartzen duen hor dau egur bat, lurra egurrezkoa. Eta orduan pisua pasatu behar dut beste hangar, egun baten grabatu imarne, benetan, oso, parregar, ni imaginatzen eiz, nola juten eizenan eta esaten du. Jode iturrieta. Bueno, holan juten ez pixetxera. Osondo. Vale, a ber, hemen, ikusten duzu, ze askar izerditu duten, lehen hemen pila bat geneukan, orain. Inguna saltza bat, azkenean, saltza honi, gorputz pixka bat emateko eta oliba zurgatzeko, koipea, irin pixka bat, ez Bai. Hau, ondo naziko dugu, eta aragizalda bat daukat hemen. Aragizalda, tofuaren tipoak esan didala lehen, pixka gordetzeko berari, zer bakizu aragi maitalea dela. Bai. Orduan oin, bustiko du honekin, eta errez da honek azkenean ezetasuna daukonez, nik uste oso aproposala dela, ontzian erote, taperrean eta eramateko, lanera, daulan, niri olako platerak asko gustatzen gazen, normalian. Eta zehati izen hona ipetu, duela aste batzuk instituten elkarrezketa bat, Patri, zuri Euskadi Irratian. Bai? Patrizia Bitelik taperrean zer eramango luke? Egisa da. Denbora pasa ikenda da. Nik entzune elkarrezketa. Entzune akordatzen. Bai. Zuzan hauen, naz akordatzen. Esan zenuen, salada eraman behar bada, gero ontzekoa alde batetik eraman behar zala. Osu baizu nire jarraitzaia, Follower. Bai, bitxu, estrogonofa. Bai, estrogonofa balio digo? Bai, nik pentsa da baiet. Holan, ontzila eta eramateko, niretako garrantzitsua oso, holan, ezetasuna aukitzia, zebestera lehor geratzen da ez, azkenean goixian egin behar badozu da, eguarditxan jaten badozu ba, 5-6 ordutan, zehose holan, esia, eta bai, holan, gomendio geixa holan,
Euskal Irratian esan dauena, ez? Azkenen, entsalada bat eta itxen bozu, ontzia, azkenengo momentuan, eramatia beste ontzi txikitxo bat olan olioakin, ospinakin, eta momentuen itxia, eta gero, zebez? Dana garbi ustia. Watch zero size. Perrins saltza. Perrins saltza. Koiaraka txiki bat. Eta, bueno, koiara erabiliz, ziapea, beste koiaraka da. Ziapea eskuzabal. Bai, koiaraka da handi bat, beldur gabe. Hemen, aterako da, Gero oin, hau esne gainakin bustiko dugu, eta utziko dugu beste, 5-10 bat minutuz gorputza hartzen, esne gainarekin, eta eginda dagoenean, saltza, azkenean kontutan izan, azpizun hori bakarrekin behar dugula berotu pixkat. Gainean, seguruenik lehen garai batean eskatuko zuten agian ondo eginda, baina guri gustatzen zaigun moduan janda, hoxe, 2 minutuko irekin aldi bat emango diogu. Baina hortarako behar dugu patata purea aurrena eginda izatea. Beraz, itxoin dezagun patatak eginda egon arte, eta ero etorriko bada, platerra hau bukatzen, eta dastatzen, noski, beti bezala. Ez du abestuko berriz eragiko muturu, ez dela bronka batako zen. Ez. Baina, patata purea hemen badao. Kontutan euki, ez badaukazu olako gailua, irapia gailuarekin inaldu zuela, baina ostalaritza munduan esaten da moduan, pixkat txikloso moduan ero geratzen da. Olan, krematxua bada, baina, bueno. Da igual satiren bat bai tokatzen batzu, ez? Eskozu ondo iken. Ondo berren jo eskero, bai. Gurina eta esne gaina. Eta gurina urtzeko, garrantzitsua bero egotia, patatiek. Bere beruakin oinatako da. Piper beltza, eta ingo duana da, honi, iraben bitartean, gure, eta zuku hauek, mesedez, ez utzi inoiz platerean, Hau da, elizirra. Urtu, irekin aldi bat emango, piper beltzan usai etorri zaitona. Nire bai etorri gatontxe. Eta hori beze hona dan, saltza prest dago. Honeko hemen irekin aldi bat emango du, eta gure estrogonof aragia egin da egongo zan, eta falta zaigu, lagungarria, izango dela, gure patata pure hau. Baina, hori estrogonof aragisa, lehen aipatu dugun bezala, zerbitzatzen dabe bai, arrozakin, entxaladakin, nik irakurri dute hori bai, Amerikako estatu batuetan, arrautzakin, baina arrautzakin ez dut imaginatzen zelan egingo zan. Arrautza frigitu batekin? Ez dakit arrautza frigitu bat, arrautzakin irakurri dut. Berez, ez dakit izango zen arrautza holan frigitxu, ez dakit zelan izango zen, holan tortillatxo batekin, baina ez tozta holan... Nire izeko esantzen zian moduan, zu arrautza frigitxuakin hasita zaude, orduan, txartu ez, nire arrautza frigitxua tartean badao, ez teko inungo arazorinik. Gatza ez dio bota honi. Hora, taratzen zuzkuen, Azorezen egona zenean aste santutan. Aspaldi geratzen da aste santua, baina... Asten ari gara. Han izan ikinenean, atatzen zuzkuenan, aragisa eskatzen zinunian, azpizuna edo entrekota, atatzen zuzkuen pipergorri batekin, berakatzakin, eta gainean arrautza frigitua. Dola, jaten zinun azpizuna da, arrautza frigitua apurtu, eta hori gorringuakin eta, bitu, ondo joeten zan. Hori da, saltzariko zuena, arrautza gorringuena. Hoiek, aragiak holan prestauta, Madeiran ere ohitura berdina egiten, baina izena nola berezia dauka, eta, guk ikusi genuen jatetxe batean nola egiten zuten, kriston sua, baina sua, holan hartu eta zu bizian egiten zuten, olio guztia dantzan, sua, zegoen esan indukzio hemen bezala. Arek, nahi eta espreski gaina, gero, afaltzen egon ginen jatetxe hortan, eta sukaldeak uste zen, atzekaldean, lehio horiek dienak pixkate opakoa bezala ero. Eta noizean behin ikusten zen, beira, oin azpizuna egiten nahi, ikusten argitasuna zen, ikusten zen, hori da. Eta egiten zuten, beti holan, eta fama zeukan, beti horrela egitearren azpizuna zu bizian, eta gaina sua ematea gaina. Bueno, beti, probatu dena, atera baino lehenago. A ber, probaukot. Existetzen badozu? Bitxaun, ez, nik oin gaz puntuan jarriko dut, ze dago oso, piper beltza pixkatu onartzen du baita, baina gatza batez ere, botein bat zaio. Eta gurina gehiago? Ez, gurina onartzen du, nik uste dut horrela, ondo dagoela. Zako goxua. Bai, ez? Oso goxua. Honi, irekin aldi fuerte bat emango diot hemen, platerra bat atatzen bai ezu, Patre? Nolako gurezu, zabala, txikixa, beltza, txurixa?
Iluna ero badao, patata pure azpian, hori da. Oso ondo. Perfecto. Ba, mentxe jarriko zut honek ingo dau kontrastia, patata kremakin da. Bai. Bakitzu, bai. Uria badao, hartuko dugu. Koiaraka da. Eskuzabala haue, bai. Lehen esan duzu sumendi baten antzera jarriko. Bai, baina improvisatu indut. Orain, beti bezala. Eta orain, gure azpizuna, hementxe, txampiñoiekin... Atrakotzu igual koiara bat olan sakonaua, saltzia da... Hola, asko gilestiut botan nahi, hola, nahikoa, Patria, ondo. Ziur? Ez da segura? Nahikoa. Eskartzen dutzu, Patri, benetan. Honik nire platerei, nire platerei erabilikot? Kitzulan ikuste oso. Bikain, itxura bikaina usaina, bai, zaporia ziur. Hemen daukazue, azpizuna, estrogonof, erara. Roa, dezagun. Bai, eta... Hau. Bueno. Jo, gainera behitxu, aragitxa puntuan zelan da, hau? Bai, puntuan behitxu, nahi guztetan gaten bezala. Bai. Bere puntuan, ez da gehiegi lehortu ez, normalian bai, aragitxa itxen dozu nian lehenko markatu, da gero saltzianin asko itxen bozu, lehor geratzen da. Segi. Oso txarra, bat, ez da probatu ere inau, hau da? Hola nobetu. Eta hau izan da dena da, lagunok, eskerrik asko beste behin ere gurekin txorienen egotearren. Ontxenik bezer, ez da badaukota? Joten egongo gara. Oin arte, Estrogonofa oso goxua zauen, da sartain osua desagertu ina, bakarrik zatitxo hau geratu da, orduan, jendia beteta dauenez, nik ingot platertxo bat harina. Oso ondo. Ingot salmorejo bat, eta lagundukot olako berdel tartar batekin. Oso ondo. Ba, ize lehen gurean erosenean berdel pila bat, eta bat inauen ospinetan, ona ekartzeko. Da gero, etxien egon nintzen honen esperimentutxo bat itxen, eta zaren, bitxu, ingot tartar bat, tartarrak bet itxen dira izokinakin, eta hola, baina... Bitxu, honekin be, gustoko jaten itxia. Gustatzen zait esperimentua zuk etxean zurekin egitea eta ez zigorrekin txoriene. Posten naiz horrelako albisteak entzute. Zerrik asko. Nola egingo diguzu gure errezeta hau, Patrizia? Ba, bitxu. Lehenengo ingot salmorejua da horretarako birrinduko tomatia, ogi mamia, berakatza, olixua eta ospina. Tartarra itxeko, mostukot berdela lauki txikitan eta nahaztukot tipuletakin, kaparrakin, siapeakin, keptxupakin, saltza min apurtxo batekin, Worcestershire saltxakin, eta azkenik arrauz gorringoakin. Orduan gero oinarri bezala joango da salmorejua, gero erabilikot ustai bat, eta hemen erdixan jarriko tartarra. Lehengo tartarra da gero hori jatetxetan eta itxena. Bai, momentuan bertan hartu eta... Hoi da. Vale, oso ondo. Zelan geratzen da. Eta gogoratu, hirugarren aldiz, Worcestershire saltza ez badaukazue, beti erabili alduzue? Soja saltza. Terrins saltza. Oso ondo, berdela, zer esango berdela, eta ja, uste askotan itzin dugula berataz. Aurten, berdele egunean ez da aukera izan duzuen inoiz egoteko mutrikun, jai benetan potentea eta oso polita, nik zorionez aukera izan dut inoiz bertan egotekoa, eta lehen Patriri argazki bat erakutsi dio, gaina urte batean suertatu zitzaidan, orduan... korrika niko ezaguna nintzenean, betaurreko marka batentzat korri iten nuen, bere erabiltzen nituen. Oso ezaguna zara, korrika moduan. Noski, baina korrika gutxio. Eta tokatu zitzaidan, oslako, argazki sesio bat geneukan, eskerra betaurreko marka batentzako zala, eta begizuluak ez ziren gehiagin nabaritzen, baina, hor, atxarden ibili ginen gora eta bera, ni tripagota beharrean, eta ezan berdela neukalako, ze berdelak kalterik ez du egiten, baizik eta, berdela sartzeko bustitzeko erabili nuenakin, baina hor bitxia zen, argazkilariak zen, oso profesionala, zapatiak ekarri itxuzu, naita lokaztuta, eta lokatza, ez da. Hora, naturala geratzen da, baina. Bai, nik uste gehiago txoronetako, ero, antzegon, porrostadak zirela, baina. Nik argazkisa ikusi da, aizo. Ondo, itxura hona moten da. Profesionala itxura, ez da ematen bixamonekin zauzela eta... Horten apirila batean izan zen, da zoritxarre seguraldi txarra egin zuen, baina, aukera egon zen, berdela era ezberdinetan da astatzeko, eta
nik uste dut, egun polita izaten dira, olako egunak, Bermion, Ondarrun, olako kostako herrietan iten dira, ez? Ni Ondarrun joazen urtean egon nintzen, hau antxoa egunien. Bai. Bai, da, oitxuria dauko kuadriakoek eta joeteko, zointxe Ondarruko bi dauzku familian. Ah, bai. Da, ontxe, bai, Ondarrura da, baina urten enaz izan. Eurovision ikusten joan nintzen da. Beti da gauza garantzitsuak Eurovisiona ezin da utzik egin, inoiz ere ez. Guazen salmore jotxo bat. Biteli. Kontau. Kontau zelan doan errezeta eta ero galdera dago zuretzako. Bale, salmorejoa itxeko, gizue gazpatxun eta salmorejoan arteko desberdintasuna, gazpatxuak argitzen da barazkixekin, oliba, ospina eta ura. Eta gero salmorejoa da askoz be lodixaua, eta barazki bezala bakarri dauka tomatia. Eta gero loditxasuna emate jako ogi mamiakin, eta berakatzak emate dut zabe bai puntutxo bat, eta gero oliba eta ospina. Ze galdera gutzu. Eurovisionera juteko sortea ez dugun izan, nolakoa da olako gauza bat? Ez da zu galdetuko zeinek irabazi zauen, ez da? Ez, playbacka izaten da, abesten dute benetan, showa, ez dakit, a ber. Zerako galdera mota hori, noski abesten da bena. Patri, hori kontzertua da? Nik ikusi ditut toki batzuetan, eta ez dute abesten. Ez dute esaten oie, baina beste leku batzuetan egiten dute, oso ondo egiten dute paripe. Zuak itzu Eurovisioneko abestin bat? Honek zarat eitzen daben bitarten gure oso abestu. Azten azni da, gero Arixa sukartzen duzu, bai? Abesti xana? Bai. Venga, bat, bi... Europe's living a celebration. Ez dut esaten. Zigot. Egoak ebaki banizkio... Hau nemase. Txoan, botakotzat igual... Ura purtxo bat. Vale. Han zer da, gente holan fanatik gustatzen ze giro egoten da, Girua politxoa egoten da. Eta zenbat ordu izaten da, ordu pila deon behar dan zutik, lehena hojun behar da. Egunak die, egunak die, zele lehenko itxen da semifinala, gero finala, da holan. Sufrimendu ez da egun batekoa. Parkatu, gozamena, naztu ine. Da, hori. Lau egun izaten die, baina jendiek ikuste dut zapatuan, da zapatu izaten da finala. Egun nagusia da finala, hori da. Eta negoten die, ez dakit dien, 20 herrialde guztira, eta... Etxontxe bai. Eta bakoitzak itxen dagoa bere... Eta bosketan sistema hori nola da? Osa, jendea publikoak badauk aukera boskatzeko... Ama daukazu telefono bat, eta zuk deitxu zeik, eta orduan herrialde bakoitzak ematen dago... puntuazio bat, bere herrialdea. Eta, a ber... Baina dauz... Legala, nire desan, ez da holan eskupekoak eta... Oso politikoa da. Batzuk izaten die publikokoak eta bestiak izaten da herrialdiak berak emototzan puntuak. Orduan, bizilagunei emate jakie. Alemania izain emate da, Frantziak, Poloniak, ez dakiz egolan lagunak dienak eta... Bai, gero kontua, esnea salduko diguzue, datorren hilabetetik aurrera. Bai, holan, adibide bezala, joan zan urtian, Ukraniak irabazi zegoen. Eta abestixa etzan oso ona. Orduan, asko politika da. Baina, bueno, gu goiez, momentu hon bat pasatzera, ondo pasatzera, da horretarako goiez. Salmorejoa, enya. Hau oinarri bezala joango da, beraz, gorde ingo gerorako. Eta ontxe tartarrakin hasiko gara. Orduan, hartu berdela, jaskatu itxut hori garbi, eta ontxe ingotena da, laukitxotan moztu. Ezurrak esartu, eta eraliko duzu bakarrik esatirik onenak, ez? Hori da. Eta gero, hau, badakizu, gobernutik kopiatu ingaituztela, ez? Guk hemen iten duguna soberakinak hartu eta eman gure lankide horri ez da izu ez duguna etaperrean ematen duna. Hori, hasi dira jatetxetan da egiten hartu eta, ez botatzeko ezer, zu jatetxe batera joan. Eta, zerbait ez da, beteta zaudelako, ez duzu bukatu, ezin izan duzu bukatu, estrogonof, azpizuna, tartarra, gero hartu eta, ontzi batean, plastikozko ontzi batean, aukera ematen dizute, etxera eramateko nahi izan ez. Eta ontxe, biharrezkoa da. Biharrezkoa da ontxe plastikozko horre gauzak aukitzia? Ez, beraiek ematen izkizut, Hori, batzuk lehen egiten zituzten, baina onja eskatzen nahi hori, eta hori ardoarekin eta, ja badira urte batzuk jatetxeak eta hori egiten dutela, ez? Ikusten zuten jendeak, ardoa esaten dut, gaur egon, kotxe hartu badu, ezin dut eran, ez? Baina hala ere, ez da, gero igual ez da izagatik, arazoak izan bar baitut, eta balio duenakin ardoa, jendeak ez zuen ardorik eskatzen. Beitu. Orduan, ematen zuten aukera,
bueno, zezaten du, gero kotxe hartu behar du, baina kopa bat ero bi erango ditut, eta horrek agian, ez dit emango gero positibo, baina, gero botilla hiru laurdenak utzi beharra, pena ematen dio jende, ez? Botella bat, 40 euro o 50. Orduan, aukera hori ematen hasi zen jatetxek, ez? Hartu, eta zuk zure ez duzun eraman ardoa, eramateko etxera. Eta ez guztira bukatu, eramaten da bera. Ordaindu duzu, zurea da, ardo hori, ez? Orduan, hori berez, jentak eskatzen bazuen, jatetxeak ezin zizuen esan, ezin duzu eraman. Eta janariekin bai hilen zen. Gauzea da, hor noiz hasten dan lotza. Zenik ikusten dut, ardo boti bat, eguneko menu bateko. Eta geratzen jatzu erateko hau. Da, zurie da. Baina zuk hori, eskatuko zinun eramateko, nire lotza matu. Nik ez. Eta horako, baina nik nahi dut esan... Hori, akaratzeko bezeron bati horan kalimotxo moruen eurrengo atzaldien da... Hori, guk azkenean jatetxetan lan indugunean da, aste buruetan, egiten genuen, afariarekin, azkenengo gaua zan, afariarekin, afaltzen genuen ardoarekin. Eta ze ardo eraten genuen, joten ginen, eta zerbitzariak, ardo onak, zerbitzariak ezienak bukatzen da hori, eta horiek eraten genituen. Orduan txartu hau ginen. Beraz, dana aprobetxatzen dabe bai. Beraz, zuri legea honek, ez dakit, igual norbait ez da grasisa ingo. Azkenean beti ongo da jendea esaten du, ez utzi, ez du nahi eramatea, ezin dute eraman, dana dakoa, neikua daukatu honekin, da ez du zetan eraman nahi. Baina egia da, ardoak eta jatetxetan bota ez dira botatzen, segero kosinatzeko badakizue hainbat eta hainbat errezeta izate ditugula, eta ardoa nik ez dakit inun ikusi dudan botatzen. Bai ikusi duela egiten, hori zerbitzarin dako, lantaldean dako diren hartu eta ardo ezberdinen nasketa bat. Bai, eta esaten, han zegoen baten teoria zan, ardo hau bera bakarrik ona bada, hau beste ona bada, hau beste ona bada, 3 aldiz ona, hemen dikataratako nasketa. Logika ez da txarra, ontxe. Ez dakit handik zeatarako zan. Nire lagun batek, Alberto probatu du ardo hori, upategi batean lan egiten du upategi oso ona, eta upategi hortan, kupela bakoitzetik, lehenengo 25 litroak ez dituzte erabiltzen botillatzeko, lehenengo 25 litroak, eta azkenengo 25 litroak, beste kupela batera pasatzen dituzte. Hori egiten dute beraien ardo guztiekin eta dana kupela batean. Orduan kupela hortan egiten da mix bat bere ardo guztiena. Eta hori lagunen artean saltzen dute oso presionean eta urtero ardo ezberdina da eta urtero ardo zoragarria da. Osea, benetan oso goxua datzen da. Eta tartarra egin dau, beraz, ontxe hasi gara hementxe saltxa, mina. Bestalde, ziapea. Baiko, jarakadatxo bat. Hementxe, perrins, saltxa. Gero, keptxupa. Ontxe, nahaztuko ditugu bai. Hau, jongo zara zunetako hementxe mosten, oan txiki-txiki? Hol bat izten badiozu? Bai, noski. Kaparra bai badoaz? Bai. Zema beharko osoa? Ez, holaxe, jazta. Holan, laurdentxo bat. Eta ontxe, jarriko ditut, hementxe. Kaparrak, hau nahaztu ingot. Momentutxo baten, egingo dugun, tartarra. Tartarretarako eta beti erabiltzen da hori, sokina, da egalusia. Egalusia, aragia, espizuna, noski. Eta hori, honekin bai, berdelakin, askoz merkiago dela, guria. Bai. Arrain fresko batekin, esan ondo egiten da, eta nik uste dut berdela gaina bada arrain gorria, egalusia bezala ordezko erabili alduguna marmitako batean, hemen ere sartzea dago. Hori da. Orduan, hemen egin gotzau hau. Hemen jarri, gure ustaian. Ustaia, ero kainean, ez? Baita, ero... Joe. Gero nire txiziak txartu de, txarra die. Julinitis daukat. Viteli. Bueno, eta hemen txe, gure salmorejua. A ver. Pum. Ez dakit lodiek isageratu dan. Baina, txorineko horrek neskak esan zuen lehengunean lodia dala, salmorejua. Bale, beste txiste bat. Zela zauzen gaur, Patri! Gaur, astuna nao. Bai, eskerrak, iguazten adala bakarrik. Gauzia da, hau lan garbitxu,
Eta, hau dala, gure salmorejua eta berdel tartarra. Nastu inbar da biak, ez? Orduan, oza, bueno, hola apurtxo bat, pixetatik hartu, ez da. Moitua. Fresko. Ezue. Eta ideia hau, Patre esan duena. Sasoia, baina galuziakin eroin dezakezue, baina salmone joakin oso ondo beratzen da. Oso benetan. Eta, bixar, errezta, geixau hemen txorienen. ETV-ko programarik onena. Agur! Bere...